Arratxalde hon, bert, bertaratu zareten guztioi. Gaur abenduak emezortzi ditu eta pertsona migratzaileen nazioarteko eguna da. Eta egun honen arira gaurko bertso Arabako foru aldundiak lagundu eta udaleko Arabako eta gazteizko zurrumurruen kontrako estrategia deritzon sensibilizazio kanpainaren barruan kokatzen den ekimena da. Eta hau esanik, ongi etorri guztioi, eta ongi etorria emango diegu, eta txalo zaparra da batez hartuko ditugu, gaur hemen atzean edo hemen ondoan ditugun zazpi bertsolariak. Esan behar dut, sortzi zirela, Baina, e, bueno, alabe harrez, ba, batek ezin izan du etorri, ametsek ezin izan du etorri, eta beraz, zazpi izango dira, baina berdin, berdin emango diegu, txalo batez, mesedez, ongi etorria, gaurko bertsolariei. Beinat, gaztelumendi, aitor, sarriegi, sustrai, kolina, igor, elortza, maialen, lujanbio, Unai Agirre eta Aitor Mendiluze. Bueno, eta saioari hasiera emateko eurak ere eman dezatela ongi etorria agorbanarekin. Zurrumurruen auspoa pustuzeta eta Ta hartzen degu sustoa Gure hitzetan nabaritzean Xenofobia gustoa Hori da arma suskoa, iritzita mehez suskoa, gugan bizi da mustroa. Arratxalde onden oi, Azteko langintzan, elegantzia hau unbait komen izan, Ederki irten goda, Fokoen Dena prezda goiak ukiditzan, Eta irtete espadak guk nahi degun gizan, Alegin faltagatik ez da dila izan. Ezer baino lehen arratxalde hon, Biotzen eta gorputzen, Zurru murruek ezote dute egiximplea mamutzen, horrexegatik saia gaitezen, ondokoa ezagutzen, gure baitako migrazioak libre utzita hain zuzen, ta Europara etorri zanaz, Ea eskaren damutzen. Zurru murrue kaladiote, gazteiz ez Euskaldun. Zurru murrue kaladiote, Kampotarra ez dela lagun. Zurru murrue kaladiote, txarkeria dela nainun. Zurru murruek dioten dena, zalantzan jarri dezagun, zurrun guztiak murru guztiak, kantuz desegin ditzagun, kantuz desegin ditzagun. Luha daukagu esizbetea zabalera luzera, Jendea dabil gurutz bidetik eta bide gurutzera. Kantuz gatoz gu autokritiko dialektika guztzera. Zurrumurruak eta mamuak Ez urmami bi urtzera Hemen sortzi orbosteun izen ta izen abizen Gaur donostin deguna iaz donostin zen, bidea luzea da aurrerantzagoa zen, gabon bertso entzulean zen, Zurru murruen kontra kanta deigun ozen. Arratxalde hon gaur eskerritzak dabiltzitzetik hortzera. Zurru murruen indarra bere zain zuzen ere hortxe da. Gu horregatik etorri gera, isiltasunak lotzera. Zurru murruak izango ez diren murmurioak sortzera. Urbildu mikrofonara mesedez, Igor Elortza eta Aitor Sarriegi. Migratzaileen harrera formazio saio bat ari zarete egiten. Migratzaileen harrera formazio saio bat. Atxeden aldian, hurbildu urbildu eta ezagutu duzue elkar. Zu igor, duela lau bat urte iritsi zinen Senegaldik gazteiza. Aitor, zu irurogeiko amarkadan heldu zinen Andaluziatik gazte, zine, gazte zinela. Kafe makinan egindu zue topo eta han ezagutu duzue elkar migratzaileen harrera formazio batean Igor duela lau urte iritsi zen Senegaldik gazteiza, eta aitor Andaluziateik irurogeiko amarkadan iritsi zen. Diru laguntzak lana bilatu, Baziren hainbat aholku, Ez ditut denak ondo ulertu, Izkera eta itz joku. erdi iaia ia hemen, Ta horretzek naule lotu hainbeste urte Euskal Herrian ezaltzara bertako tu <laughs> Egia esanenuen usten. Etxetik irteterako Bertakotzea ez dela izaten Norberaren auka aukerako Naizta urteak pasatu diren Horretaz oartzerako Nila bertako sentitzen nintzen, iritsi nintzen erako. Ia bertako zinelakoan, ta ordutik mila pausu, Eskarmentua eta urteak Beintzat gainean dituzu Nik makina bat kolpe jaso dut Ta justu justu bimusu, musu Ia iritsi berri Aholkurik bahalduzu Ez dakit banik zerua ez da, ikusten beti urdina. Guk gogor egin dugu hemen, Aintzen bizitza gordina. Baina zuk ere probatu duzu, gordintasuna jakina baina egoera ez berdina da, ta arrera ez berdina. Hauzokideaken hau ikusten, ia parean egonik, irulauk lana eman didate, Horda gabe osorik, kalean zerbait galdetuzkero. Ez daukat erantzun onik, zeinek behar du formazioa, oiek guztiek edoni. Hemen guztiok behar dugula, hori da noski gakoa. Gaurrat etortzeko arrazoianik, hain hortarakoa. Zuk egin zure alegina, baina ezaztu kanpoa. Alere noiz nahi entzungo dezu etzarela bertakoa Ni bertako ez hartzeko bai asko jarduna jotake Baina hemen txegeratuko naiz, eta denek jaida aukate. Formatuko naiz da joko ditut, behar diren beste ate. Beharko banu telefonoa emango alzen idake. Tori zeuretzat apuntatuta, ordezu paper batean, baina kontuan izan ezazu, hemen zauden bitartean, sarritan kaso eginagatik, kalean edo parkean, simpatikoa izango zera, komen izaien artean. Urbildu mesedez, maialen eta unai. Zuek maialen eta unai senideak zarete, bertan jaiotakoak, baina zuen gurasoak migratzaileak dira, indiatik etorri ziren. Hurtzaroa arazo batzuk tarteko, baina zoriontsua izan duzue. Egun ikasketa gukatu dituzue eta lan merkatura atera zarete. Kurrikuluna bidaldi dituzue, elkarrizketa batzuk ere egin dituzue, baina lan aurkitzea zuen inguruko bestei baino askoz ere gehiago kostatuko zaizuela ari zarete sumatzen. Senideak dira, hemen jaiotakoak, haurtzaroa ere hemen pasatakoak, baina e, gurasoak migratzaileak dira indiatik etorritakoak. Ikasketak bukatu dituzte, kurrul, kurrikulunak bidali dituzte eta elkarrizketa batzuk ari dira egiten, baina sumatzen hasiak dira, ingurukoei eh? baino gehiago kostako zaiela agian lana bilatzea. Azi ginen ta ezi ere bai, alde ezin jarri dena. Burua eta izkuntzak dauzkat, hori ez da larriena. Kurrikuluma ere bikaina denik aipagarriena, baina iluna dugu, beraz susmagariena. Gure azala nahiko alda kurrikuluma austeko. Pilea batera batzuk pasata, gureak kanpo usteko. Baina maia etxitzerikan orain ezte zu usteko. Orgulloa eta gogoa dauzkat zergeran erakusteko. Erakutsi bai nahi dugu baina badira mila aitzaki. Ez dugu laundo ematen edo, mila kontuta tapaki. Guk lau badakizkigu badak izkigu, izaki. Doble jakinta erdia izan, hori euskaldunak badaki. Anaiarebak arrebak gu izan gera, ikaslerikan onenak. Faleatu gabe pasa ditugu, ia, ia urte denak. Kurrikulumak dituen trabak orain sortzen dizkit penak Lanak badira aukeran baina inork nahi ez dituena <tusurra> Laupesta eta erdi pagatu bi hauek dezaten. Zenbait enpresa ari zaizkigu nahikoa dela esaten. Gu ingienari informatiko geranak titulu baten. Nonbait titulu eta azalek ez dute ondo ematen. Gertaliteke indiarekin gure harremanak lantzea. Hemen aurreak erakusten du, nola dantzatu batzea. Hau ikusita honena ezalda, iniziatiba hartzea. Igual honena izango degu, enpresa biok jartzea. Enpresa jarri ta angaratu guk dauzkagun bertuteak. Kostako zaigu astea baina gerora diru trukeak. Iguala unditu gaitezke eta pasako dira urteak zuri jende aujan egingo du, beraren haundi ustea. Amaika traba sortzen zaizkigu nahi ez bizitzan. Baina maialen hortaz aspaldi, xamar konturatu nintzan. Kostata baina goazen aurrera, erakutsitako gizan. Aita eta amak ere gintzuten, naizetzan erre izan. Urbildu mesedez beinat gaztelumendi eta igorre lortza. Igor, Igor konpainia handi batek babesten duen elikagai bankurako kanpaina batean ari zara lanean supermerkatu baten atarian. Erosleek borondate zuzten dituzten elikagaiak jasotzen dituzte, jasotzen dituzuzuk barkatu poltsa batzuetan. Poltsaren alde batean elikagai bankua jartzen du eta bestean konpainia handi horren logoa. Gutxien espero zenuen nean, bainat sartu da zuregana bapatean eta hipokrita hotse egin dizu. konpainia handi batek babestutako e, bueno, elikagai bankurako ari da lanean igor, eta e, erosleek ba, borondatez zuzten dituzten elikagaiak jasontzen ditu poltsa batzuetan. Bapatean, e, unai, oi, barkatu, bainat, sartu da, eta hipokrita deitu dio. Bi urtean ez baitut inun lortu lana, hemen nabil kumplitzen besteren esana, zukipintzen didazu hipokrita fama baduzu hainbesteko iro iraultzailea fana, zoa ziberdrolako jefearen gana, zoa ziberdrolako jefearen gana. Eroskiko atean, Aizen bat lausengu, nastu dizkidazu, nahiko sentimendu, izen ona nahi dezu, bait mantendu, baina zuen logikadala ematen du, esku batekin eman, besteak inkendu eskubatekin eman besteak inkendu go Gosea bai baitago argien gerizan onaino nator arroz, tagatzen peskizan, neure jarri nahi dut mundu gintzan, guztia nire esku espaita bizitzan, zulo bat tapatzen dut naiz txikia izan, zulo bat tapatzen dut, naiz txikia izan. <clears throat> Beraz ondo zabiltza, zure arabera, jende asko kesaten, digu gauza bera, Elikagai bankuan nolako arrera Naizta ederra izan zuk dezun jarrera Besten hautsa garbitzen solikari zera Besten hautsa garbitzen solikari zera diozuna zeuk baino, obeto neuk dakit, baina hemen txenago, jakinda zergatik, neure premita besten, asetzea gatik, lezio larrematen zabiltza atik, Eskuik gabe poltsiko etatik. Eskuik gabe poltsiko etatik. Horre oituta gaude aspaldion. Nere ondoko honek ze egia dion Nik lanean ez daukat nahikoa sorion Naizkarterari diru pixkat badarion Hemen kulpa norbaiti bota behar nion Hemen kulpa norbaiti bota behar nio. Banekien argatik zinela zukesu, behar dituguna da zenbait kompromesu, Ez mundua konpondu, naian mila mezu, arroz kiloa eman da bakean zaudezu. Ospina zeuretzako gorde dezakezu, ospina zeuretzako gorde dezakezu. bihotzerrea sortzen zait jatean, ospina izango da neretzat kaltean, nila nera gelditu atean, ordutegiek jarri diguten katean. Ni praktiketan nabil banketxe batean, ni praktiketan nabil banketxe batean. Urreratu mesedez sustrai eta aitor, aitor mendiluze. Azken aldian oso ezagun egin dira Iparra Euskal Herrian bezala, baita Frantzia osoan ere, txaleko horiek egin dituzten mobilizazioak. Gainera, honen horien ondorioz, Emmanuel Macronek atzera egin behar izan du, berak ezarri nahi izan, e, izan dituen hainbat neurritan. Sustrai, zuri iruditzen zaizu bidasoaz onantza, ez litzatekela horren beste grinarik piztuko, Aitorrek kontrakoa uste du, bai ez uste du. Txaleko horiek egin dituzten mobilizazioak direla eta ba, Macronek ezarri nahi zituen neurri batzuetan atzera egin behar izan du. Sustraik uste du hori bidasoaz onuntz gertatu izan balitz elitzateke elitzatekela barkatu hainbesteko greinarik sortuko, baina aitorrek baietz uste du. Bidasoaz bestalde geundela begira itzuli behar berriz lehen gauden tokira hemen ere arazo ugari badira eta sua pizteko txispa bat aski da eta sua pizteko txispa bat aski da. Naizta purian egon, trenak eta biztan azaldu, gizarte errenak, antxispa bat piztuta, irten dira denak hemen tabernan daude, iraultzaileenak hemen tabernan daude, iraultzaileena. Beraz denak taberna baten aur a, barrenean kalera irtetzeko pauso errenean, baina kontuz atera leike azkenean, tabernarako xosa falta zaienean, tabernarako xosa falta zaienean. Bida soatikona, konsumo dun zepo, naiz sentitzen zareten, iraultzaile epeto, horiak jantzten dira, nikita txaleko, gaua egindakoan, Futin egiteko gaua egindakoan, futin egiteko. Gauean petodunak polizien pare egun ezkaletan, paisanoz alare. Leister dator maiatza eta zaude zaude, iraultza egiteko modu asko daude, iraultza egiteko modu asko daude. Demokraziak dakar, hainbeste arrasto, ez litezke bihurtu, Euskaldunak basko, kontu zigual maiatza, gertaleike etxasko, erritar gutxi eta, ziudadanos asko, erritar gutxi eta, ciudadanos asko. Jantzi leike berriaz, ta jantzi lengoaz, jantzi ideologiz, ta jantzi gogoaz. Baina norra da dan guria darjoaz, botorik ematera espaldin bagoaz. Botorik ematera espaldin bagoaz. dena, naiz den boska klabe, ez dauka zertan izan, demokrazi labe, ni gustora bizi naiz, botoik eman gabe, aitor parte hartzeko, modu daude, aitor parte hartzeko, modu daude. Bada botoa izan eta ukatzean bestea da petoen barruan sartzea finean kontua da beingo zau sartzea ta zimendu guztiak dardarka jartzea ta zimendu guztiak dardarka jartzea. Migrante pila endaian lokartzen ari da, taia da iritsi da, boks Andaluzira. emango badiogu, Asuntoa ibira, txaleko eta buzoak, Jantzi behar dira txaleko eta buzoak, jantzi behar dira. Bueno, pixka bat, gaia aldatzeranoa noa, nik ezakit zuek sekula pentsatu duzuen komunera joateak zelan ematen dizkigun, eta pixe egiteko ze abenturak izaten ditugun. Horri buruz harituko gara adibide batzuk jarriko dizkizuet. Horretarako, mesedez, maialen, etorriko zara, urbilduko zara, mesedez. Maialen, zu aludun jaio zinen, Eta herriko jaiak astera doazela eta plana egin duzue lagunok gauean ateratzeko. Aludunek zutik aurreko imagina ez ikusi duzu baina ezagutuna izango duzu. Aludunek zutik pixa egiteko e, zera bat, holako gailu bat oparitu dizu lagun batek. Isilik gelditu zara. Sekula ere ez nun probatu eta begira egia Festetan esperimentatzea denez gauza zilegia Ai hau postura ausen ene hau da miseria. Ene hau da zikin, ene hau da zipriztin, piloata hau da zikin keria. Zutik jarri ta horrekin, horari nahi zirri zara. Bizka ez nago munduarekin hori ez da alde txarra Berdin eskuinera ezkerrera egin dezaketindarra Honek boterea ematen du daukat aitortu beharra Bestela beti ibiltzen gera, plastikozko komunekin, nun jarri ere ez daukatenak eta zulotxoa erdin. Atean pestiloa hautsita, komona ez garbi ez fin, Ia ez dakizun oruntz makurtuta zein aldetara egin. Beraz, traste hau da arren planta, Ardezadan konbitea. Horrela ibiltzen da tentean, gizonezko komitea, baina ezbentxatente egite hau denik topa elitea, zentzudunagoa da gizonek eserita egitea. ematen ditu bailanak pixe egiteak. Kusiko dugu, urbildu mesedez zaitor mendiluze eta beñat gazelu mendi. Zuek, aitor eta bainat zakildun sortu zineten. Denboratxo bat egin duzu elkarrekin eta du, et, duela gutxi elkarrekin bizitzera joan zarete. Dukustora, dara mazu elkar bizitza, zorion zarete, baina beti azerrea gauza beragatik sortzen da. Zubeinat, txikitatik oitu zintuzten komunean pixea egitera, baina eserita. Eta orain ez duzu jasaten, aitorrek pixea zutik egin, eta komun bazer guztia ziprestin duta usterik. Naiz gustora nabilen, Ni aitor zurekin komuneko kontutan Ez zaitut atxegin, Eserita egin arren nere berdin Tazutik eitekotan komunera egin Tazutik eitekotan komunera egi. Benetan altzen eukan, ola esan beharra, erdira egiten den nere zirri zarra. Tarteka ordea sobran daukat nik indarra, eta beti izan dut punteria txarra. Eta beti izan dut punteria txarra. Maite dezu indarra eta akzioa, bakomunean jetxi zazu pasioa, zuk zer daukazun gaizki hau ekuazioa, Apunteria edo edukazioa Apunteria edo edukazioa Laister jarri didazu zugneri kondena Ez omendet mantentzen behar den ordena Baina edukaziotan nerea onena Nik beti egiten dut ikasi nuena, nik beti egiten dut ikasi nuena. Ba ez dakit hori den ondo ikastea, dagoeneko etzera mutiko gaztea, Ta izan nahi badezu benetan askea, Pentsatu aldezu noizpait pañala jaztea, Pentsatu aldezu noizpait pañala jaztea. Eskatzen ari zera, gerozta gehiago, Ta oraingo honekin lastana akabo, Pardela jantzi behar bani konformenago, Seguru jantziko det baina aurrerago, Seguru jantziko det baina aurrerago. Bai iritsiko gera horra nionitazu, baina arren maitean eri egin kasu, pixa egiten ikasi beharra daukazu, bitartean komunazu garbitu zazu, bitartean komuna zu garbitu zazu. Maitea zure ahoan ondo geratzen da Ta gero komuna garbitzeko benga Zertan dator olako kejaren zerrenda Ni dutxako hileez ez naiz kejatzen ba Ni dutxako hileez ez naiz kejatzen ba Bueno, eta gauza gehiago ere gertatzen dira. Aitor, mesedez. Aitor, betiko egoera. Aludun jaio zinen ohituta zaudeia. Larun bat gaua da, lagunekin atera zara, tabernan zaude, pixegurea etorri zaizu, eta joan zara komunera. Atea, krisketari gabe apurtuta, komuna, ataskatuta eta oso zikina. Bai komuna eta bai lurra ere, noski. Zuk inertzia egiten duzuna, egin duzu bat ere pentsatu gabe. Esku batekin ateari eutsi diozu. Bestearekin galtzak eta kuleroak jetxi dituzu. Burua pitin bat makurtu, eta iserita ez, erdizutik erdin makurtuta, pixe egin duzu. Bukatu duzunean, kolpe batez burua jaso eta aurreko kristal zikin ispilu zikin eta apurtuan zeure gurua ikusi duzu egoera horretan. badakizue pixe gurea, sortzen du gara gardoak, ta hemen nago ez solik eman didalako gogoak. Iru laesku, faltako zaizkit, Anka luzexeagoak, pareko bizta ez dit lausotzen solik aurreko tragoak. Izango dira kontorsionistak, ni baino okerragoak. Larai, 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 ni baino okerragoak. Eta taberna irekitzen da, behin itxuraz zaintzekotan. Nik behintzat ala egingo nuke banintza horren asmotan. Ezin hankarik bustita ezin tantan batik kulerotan. Ez dakit baina gaur nagusia, itz politasko haotan. Antzematen da egoera hontan, ez tala egon askotan. Larai, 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 ez tala egon askotan. Ta nola ezin nere izterrak Taza ertzakin igurtzin Lurrera ia erortzeko ere Ez zait falta izan gutxi Nola bait behar det nere kejau Nik tabernan erakutsi, ta pentsatu dut jende guztiak behar lukela ikusi. Baso batean egingo dut ta barraren gainean utzi. Larai, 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 barraren gainean utzi. aizu eta pentsatu duzue komunak baten bate garbitu behar dituela. Etorri igor elortza aitor, men, aitor mendiluze Unai Agirre eta Sustrai Kolina. Hementxe dituzue, gazteizko bulebar merkataritza guneko komunak garbitzen dituzten lau langileak. Konta dira ezagutela euren egureneko lana, zein den, zer ikusten duten. Nola kontatu garbitzaileak hemen ikusten duena, Azule joen kolorea ez beste gainontzeko dena. Komon zulora begiratu eta biztarik anezin kendu. Eta batzutan hor dagoenak ere egiten du. Guanteak jarri sudurra itxi eta ipinikata mar. Hain gauzarri garria ere ez da etxekoa bider amar. Baina sudurra tapatu behar da jamakurtze bakoitzean. Naizta zuloan txampaina egon bilbotar bat etortzean. Nik argazki bat topatu nuen denbora asko ez dela. Maita lehoia izango altzen joe gaixoa bestela. Nik eran egun ikusi ere ez daukat aztuta. jartzen zun sarri egita baso bat marraztuta. Ba niri pasazitzaidan jontxo bilete bat dago. Gainera berrogeta marrekoa soldata baino gehiago. Ta bain suertatu zitzaidan asita belaunikatzen. Korrokoi batzela usten uen baina telefono batzen. Alere gauza bat bada beintzat estena erabat txarra. Ta garbitzeko eskuila da garbi dagoen bakarra. Beste gauza bat gerta eta hobea da hiltzea. Despistatuta aurrera sartu pegauta gelditzea. Gor bat adun bat ere ikusi nuen atzomeka zuen. Ene jendeak jakinezke, ero barruan zerrutzi zuen. Bani kuste dut alperralperrik, etzeukala bere fama. Zuloan zerrutziko zuen ba, bere barruan daukana. Seguru kordeta duintasun pila bat egongo dela. Ez dira ikusten baina badakite hemen egongo direla. Posturak ere milaka daude kontorson irsten kaltera. Maia lenek ezutik eiten du hortik kontuak atera. Bule barraitik gero ezaten da, lujosoa eta zera. Eta bueno zer eingo aldugu gaur lau onartean greba. Kumun bat izan liteke gizarte erreatxea. Ta gure lana da gizartean kateari tiratzea. Bueno, utzi ditzagun komuniko zikinkeriak eta kuxidadeak, eta segidezagun. Etorri mesedez maialen eta sustrai. zuek maialen eta sustrai jaiotzez maroko harrak zarete. Baina oso txigiak zinetela, etorri zineten ona, eta oso bertakotuak zaudete. Ramadan aldia da, eta gurasoei disgustorik ez ematearen, bueno, ba, itxure, itxure eusten diezue. Baina, gurasoak aurrean ez daudenean, maialenek proposatu dizu sustrai trampatxoak egitea ez dela beharrezkoa hain serio hartzea gauza. Sustrai dago oso seguru, oraindik, Guk amadan erako gendun konbitea, nere buruarekin nik badut pikea. Nera baikara anaia maitea, gure zer da kontra egitea. Goizean jeiki eta txester bat kauen Eguerdia eltzean kuskusa okela, Ta arratsalderako benga San Miguela, Diote alak dena ikusten duela. Baina guk gambara bat daukagu propio, tanikara joateko zenbat ilusio. Antxester txokolate ogita olio, ama ez da enterauko ta alagutxio. Beraz ramadana ez eta festa biba, gambaratik emanez munduari bira. Ekarri bat txesterra baina erre beharralda mekara begira. Zuk esazu inxala edo esan amen, salamalekun edo tamalekun salem. Nola zigarriloak zerbait gehio duen, etzera enteratuko zealdetaran zauden. Zigarrilloa hartu taibala aibala Uste dut kosto pixkat ere badaukala Jadanik aurkitzen naiz lainotan bezala Gora eta insala insala Ta inxalusarekin orbean jendea, ta gukanutoakin nolako fedea. Batzutan obeditzen dut jainko legea, ni musulmana banais baina rebeldea. Bada benga txesterra eta san migela, jokatzen dugu gure lagunak bezela. Izane elizara estijoaz bela, baina esaten dute kristauak direla. Etorri mesedez, beinat eta aitor. Aitor sarriegi. Hauek biak lagunak dira eta beinaten auto zaharrean oso zaharrean doaz mendate batean gora etxegaraten gora. Bapatean autoari hause piztu zaio. Beñat bakarri konturatu da momentu batean, eta barregurea eman dio. Beinatek ezagutzen du ondo bere auto zahar hori. Handik pixka batera, autoa gelditu eginda. Aitor harrituta gelditu da. Eta beñatek esan dio, barrez, aitorri. Orain, desio eskatu beharrote ditugu, Lehen ikusi orduko zure kotxe zarra Dudan nintzen igoko altzuen malkarra Azkenean normala falta du indarra hiru ez baina daukat desio bakarra Berriro entzutea motorran tartarra Berriro entzutea motorran tartarra Orain soinua undirik ez du ateratzen irudesi osolik zaizkigu geratzen, olioa joan da beratzen, beratzen, etxe garate punta aztertzera guazen, inoiz fijatu altzinen zeinen ederra zen. Inoiz fijatu altzinen zeinen ederra Despisterako baizuk sobran talentua, baino aspaldikoa da nerezka armentua. Olio gehiorentzat bazeukan lekua, Ispiluak zintzilik barrua ketua, Zeuk egite aldiozu mantenimentua, Zeuk egite aldiozu mantenimentua. Bai mantenimentua doan ere kargu, baina motorrak dauzka ia mila gradu. Ta naiko mekaniko kaskarra geragu, hemen puntan geratu beharra daukagu. Aladinek alfombra ekartzen ezpadu. Aladinek alfombra ekartzen ezpadu. Gainera adar jotzen zer zabiltza aizun. Ni asarraraztea kostatuko zaizu, deitu asistentziari egida zukazu, eta grua gainean goazen ni etazu. bueno, asegurorik baldin badaukazu, bueno, asegurorik baldin badaukazu. Adar joka asizait lagun pikaroa, Numbait beldurra jada dauka igaroa, Ba orain txe hartzazu urrengo tragoa, Naiz deitzea elitzaken gauza arraroa, Mobila da kotxea, baino zarragoa. Mobila da kotxea, baino zarragoa. Beraz gaur jaidaukagu, guk zure e zure konturan, kaltzun zilotan zauden betiko modura. Pentsatu behar nuen ikusi zitxuran jarri punto muertoan zerrein gode guba, tatzerantza joan gogera altxasura. Ta atzerantza joan gogera altxasura. Punto muerto hanbera, hau da egoera, ia oitutanago ala egotera. Guk ez baina kotxeak urteak sobera, baina pazientziakin hartzea obeda. Bihar gauean berriz etorriko gera, bihar berriz etorriko gera. En auzua rapatuko berriz lasterketan, la fama honik ez dezu gure herri bueltan. Gauza bat ikasidet nik gaurko honetan, zurrumurruak txarrak direla benetan, baino egia izaten dira batzuetan. Baino egia izaten dira batzuetan. <coughs> Beraz, ah, jardungo zera zuzer kontatuko, berriz lagunen gana iritsi orduko. Nere kontura dezu bularra pustuko, naiz nere kanguxarra estezun guztuko, gaurko bidaia inoiz estesu astuko. Gaurko bidaia inoiz estesu astuko. Horreratu mesedez sustrai. Sustrai, neurri handiko barruko arropa saltzen duen enpresaria zara. Zure negozioari zabalkundea eman nahian, iragarki bat egitea pentsatu duzu. Iragarkia egiteko auta ari zara. Eta hauek aurkeztu zaizkizu. Altsatu mesedez, aitor sarriegi, eta aitor mendiluze, eh? eta unai. Neurri handiko erropak saldu nahi ditu eta bere enpresari edo zabalkundea eman nahian egin nahi du eta hauek dira aurkeztu diren hautagaiak. Ezaiguzu mesedez, bakoitza nola ikusten duzun iragarkian eta zer iruditzen zaizun eta noski atzekoek erez sarraxena esango izango dute Lehena etorri zait Ando aingo perla Bere ustez egoki Nolaba bestela Naizta uste neurri Onak dituela Betiola egoten da poste bat bezala ta jendeak uste du manikia dela. Ta jendeak uste du manikia dela. Ba ez bizirik nago, naiz asko kezusten, Ta handiak beharko nituzke, Zugana etorri naiz talia haundi eske, Barruan gorputza ondo kabitzeaz beste, Giltzak eta mobila sartzeko hainbeste, Giltzak eta mobila sartzeko hainbeste. ta unaia girreren itxuran nobleak, ez esaldu prenda dotoreak, kilo oiek baitira negu koloreak, beretzat kantzontzilo hain ekiz dobleak, eta gizonentzako sujeta doreak eta gizonentzako sujeta doreak ze itxura hartzen dan neri etzait orain ez daukate zer nik sustrairen kontra. Aizen bat gantzontzi lio nahi nituzke konta, sujetadoreak elasaineri bota. Lendikan erabiltzen oituta nagota Lendikan erabiltzen oituta nagota Tazkenik sarriegi modaren lehenda beti luzitzen duna, arropa zein prenda, gainera beti dauka, piropo zerrenda, eskatu behar diot gidatzeko denda, nik tala saltzen ez dut pegatzen da. Nik talia hundiak saltzen ez dut pegatzen da. Beraz jarri nahi nauzu, ni okasioan, bazen gaiztakeria, zure akzioan, aukera ez da nere desioan, aukeran obezaude zeu negozioan, Aundigo ematen dute konparazioan. Aundigo ematen dute konparazioan. Ez ezaguna izateak eta desberdina izateak askotan beldurra eta abar sortzen digu. Eta beldurraren mamuek zurrumurru faltsuak sortzera eramaten gaituzte. Baita geure artean ere, esi hori apurtzeko ona izaten da elkarrengan gana eta hitz egitea. Konturatzeko azken batean ez, garela hain desberdinak batzuek eta besteak. Etorri mesedez, igor Beñat, maialen eta unai. Zuen lanbide edo zaletasunagatik askotan igo izarete oholtzara, jendaurrera. Hori egitea ez da gauza erraza, izango dira norberaren beldurrak eta bar, eta hoiek azaleratu egiten dira jendaurrean edo oltza gainean. Nola prestatzen duzue zuen burua jendaurrera atera aurretik? Zein izaten dira zuen beldurrak. Saioa sarri prestatzen dugu, barrua lasai genezan, aurreko hauek imaginatuz, ta nola ezin detesan. Tentsioa eta gihargo gorrak beldurrezin iritsia, ta hori dena lortu nahi baita beste oniritzia. Nik pentsatzen dut begiratuta aurrekoei unaik legez, Enaiz horiek baino gehiago, tagutxiago ere ez. Nik nahiko lazai hartu nahi nuke, datorrela datorrena. Nere barruan daukadalako epaileri gogorrena geure burua ematen zaio, oinarrizko zenbait mezu, gaur arte unai egin badezu, gaur ere egin godezu. Gero azpileagan esaldiura gogoratzen dut askotan, publiko artean inor ez dago zu baino berik berxotan. Nik badut neure maniatxoa atera aurreko dudan, bada ez bada konprobatzen dut brageta itxirik dudan. Nire ornitzen naiz egunkariz iritziz eta liburuz. Gero ez tezaten geitxo itzegin gure jazkerari buruz. Asko uste eta gaindiliteke, holtza gaineko trantzea, txarra ez gusaio saio aurretik, amona bisitatzea. Ta esan oidegu oltza ertzean, sartzean gaudela kasi. Gero ere guk hasi behar dugu, ta obeda lehen bailen hasi. Ezkutaleku aparta dugu, mikrofonoan makila urrengo baten eskatuko dut aintzan ezure atrila Gai jartzailea sarri askotan gure eskutua deguta ondo joateak gure meritu gaizki joan da bere kulpa alde zaurretik pixa eginda, ateratzen geratita, gure kasuan libre izaten da, zutik edo eserita. Ez inasmatuz nabilenean, saioan flojo zearo, Nere burua esaten diot, lasai elortza hor dago. Baina zaila da zutan jartzea, aurretik duguna bero. Nik pentsatzen dut, zein irtengo da, maialentxo eta gero. Baina sarritan ez da errexea gurea defendatzea. Pentsatuz gero igual hobeda gehiegi ez pentsatzea. Bueno, eta nire aldetik besterik ez. Eskermila arabako eta gazteizko zurrumurruen kontrako estrategia deritzon sensibilizazio kampainarekin ari zareten hoi. Esker mila, gazteizko udalari eta foru, e, arabako foru aldundiari ere ekimen hau aurrera eramateko emanduen laguntzagatik. Eskermila zuri entzule bertaratzearen un, union bat pasa izana espero dugu. Eta nola ez, esker mila gure gaurko bertsolariei saio hau aurrera ateratzeko erakutsi duten prestutasunagatik eta bioa entzulearen txalo zaparra da hau. Beinat, gaztelun mendi, aitor sarriegi, sustraikolina, igorren lortza, maialen lujanbio, unai agirre eta aitor mendiluzeren txat. ez diogu ordea hemendik ies egiten utziko agur bota arte. Eskerrik asko etortzearen gure bertsoei jarraika hainbeste kasu eta pertsona nahi izan ditugu aipa. Zurru murruta austeko daude amaika. Baina ez dezagun euskera aztuguk ustez zabaldu naita. Hizkuntza ere kasu askotan aurre iritzi bat baita. Ez dakit geu zenbat degun gaur azaldu. Zuei eskerrak alere horrek zentzurik ezaldun. Munduan inorrego nezaren aurre iritzitik salbu. Begiak itxi behar dituguta begiradak zabaldu. Zurrumurruak doanik dira, baina ez dira debalde. Persona ardi bihurtzen dute eta gizartea hartalde. Iraultzak gugan asten dirata, intxala guzti ionalde. Mundu aldatu liteke lako txaleko hori gabe. Hora indik ere non bait berandu, Hora indik ere elkar albaita lastan du, Gezurru gari beharra daukagu, Bertsoak ortarako ahalmenik badu, Urrengoan ere prestizango garagu. Bertsoen bidez saiatu gara gu geuretan ta ematen. Ozeanoa bezin zabala den problematika baten. Zabalditzagun beingoz begiak zerari diren jasaten zabalditzagun beingoz ahoak hausar gaitezen esaten. Zabalditzagun beste batzuek bideak zabalditzaten. Lara irara, lara irara, bideak zabalditzaten. lehen donosti esan dut bitan, ta ez naiz konturatu bela. Zurru murruak horroren txarrak, ez genitun dena dela. Segi dezagun entzule maite, gaur egindegun bezala. bezela erakutsi azotzen itzegin, nahi deunak geio Nik ez dakit guztoran geratu zeraten, Go alegindu gera geuretik ematen erakusten hitz batek noraino dezaken ta esaterako pentsaz epishu daukaten haizeak ez dituta denak eramaten